Laugarren postuan, Julian Jantzi eta bere txiste txarrak irratian. Beraz bagoaz baina tranqui, egon lasai, ze oraindik etxeko lanekin kumplitu beharra daukagu. Jantzi! Bueno, lau txiste kontatu barri jutu hainikan. Bueno, hasiko garaiz, gaurki irabazlearekin eta eroia hori kontatuta beste hirurak eta azkenian Norden irabazlea eta helikopteroan ibiltzera nor joango den. Hoixen, orduan, gaurki irabazlea jaso ditugu batzuk, txarrak, eta hau aukeratu dugu. Eta da, gizonak emazteari, lastana, loterian zerbait tokatu ez gero, zer ingoz denuke? Eta nik neria erdia hartu eta ospa ingo nuke irladraden batera mutil gazten bila. Eta ba, tori zuere eurok eta segi mendika popatik atzera. Astelenean, Juan Urreta Bizkaiak hausen bidaliziun. Diskoteka baten atarian esaten duen eskabatek beste bati. Zu zertzera, de vomitar, eta beste garantzuten du. Ez, di de Vodafone. Hau, Julen egiten dione, grazia pilla, Julen. Estaba muy chulo, muy gracioso. Bueno, ez naiz de Vodafone. Ez da posible. Gizonak emazteari, 50 eurogatik ez etze kontatu, alaitu eta xerratu nauen albiste bat. Buah. Bai, maitia, zure kuadrilako zakilik haundiena zuria da. Bueno, Baina hau ere ez da irabazlea aste honetan. Baizik eta azken hau. Estoy muy nerviosa. Badoa lagun bat medikoaren gana eta diotxo. Mediko jauna, arazo bat dut. Neure errusi zen bada, sentitxo benetan. Zenbakiak eta koloreak nasten ditut. Jo, zelako marroia, por el culo de la inko! Epale! Aupa, Jantzi, bejondeik, lagunek kontatuta bai daukatela grazia baita txiste txarrek ere. Gezurra.